Lehen greba eguna dute gaur Bizkaiko metalgintza sektoreko langileek, ELA, Comisiones Obreras, LAB, UGT, SK, USO, CGT eta CNT sindikatuek deituta. 50.000 langile ingururi eragiten dion lan hitzarmena berritzea eskatzen dute, joan den osteazkenean lan harremanen kontseiluan egindako bileraren ondotik, sindikatuek kritikatu dute hain zuzen ere Bizkaiko metalgintzako patronalak ez duela ezer berririk proposatu negoziazioetan. Ildo horretan sindikatuek salatu dute patronalaren jarrera arduragabea eta ulergaitza dela. Hurrengo greba deialdiak ekainaren 30ean eta uztailaren 1ean izango dira. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongitorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean. Eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean, Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Ekainak 23 ditu gaur, osteguna da, eta lan gatazkekin jarraituta jarraipen zabala izan zuen atzo Gasteizeko Mercedeseko langileek egindako lan usteak. Ia plantilla guztia batu zen atzo greba deialdira, 95%koa izan zen jarraipena sindikatuen arabera eta zuzendaritzaren arabera, baina plantilla osoaren 75% inguruk egindu bat grebarekin. Tailerretan ordea, babes handiagoa izan dela onartu dute, 90% ingurukoa. Sindikatueko hartarazi dute enpresak presio estrategia abiatu duela tokiko agintariei eta erakundeekin batera, malgutasuna onar dezaten 1.200 milioi euroko inbertsioarekin batera. Arantxa Tapia, ekonomiaren garapenaren zailburua, Euskadin interesak dituzten Alemaniako multinazional nagusiekin elkartu da. Hain zuzen, Euskadiren ordezkaritzak Euskadin interesak dituzten enpresa multinazionalekin, besteak beste, Mercedes-Benz taldearekin, Bayerrekin edota Tranfen zentralak bizitatuko ditu. Eusko Jaurlaritzak Arabako Foru Aldundiak eta Gasteizko Mercedes-Benzek sinatutako hitzarmenaren ostean eta Mercedes taldeak Gasteizko plantarako 1.200 milioi euroko inbertsioa iragarri ondoren, sailburuak bilera egingo du taldearen zuzendaritzarekin aurreikusitako inbertsioak egiteko egokitasunean aurrera egiteko asmotan. Bestalde, 115 egun daramatzate greba mugagabean Irizar taldeko Alkontzako langileek. Enpresak 25 kideren aurka egindako erregulazio espedientearen aurrean, ekainaren 28ean izango da epaiketa. Bien bitartean, 4 eguneko kanpaldia antolatu dute Alkontzako grebalariek euren lanpostuen defentsan. Bai, gaur 3. gaua izango da. Atxoko gaua izan zen oso txarra. Segonda kriston trumoiak, ziklistak, denetarik egonda izea, ez dakigu zelan aguantatu dugun hemen gaur. Oso ona, lehen egunean eduki genuen prentsa horrengo bat, etorri zen Beragoko jende pilo. Gero atzo arratsaldean ere, atzo goizean joan ginen piketera, eta arratsaldean etorri ziren Berango kantarikoak. Eta hasi ginen herritik, Berango kantarirekin, eta igo ginen ona, eta hemen bukatu zuten, gero, Berango kantari, afaldu genuen hemen guztio barbakoa bat, eta horrela gabiltza.
Eta Osakidetzan protesta eguna izan zuten atzo Osakidetzako lehen mailako arretako langileek eta manifestazioara deitu dute ere. Igande honetarako sindikatuen arabera osasun sailak ez du neurri eraginkorrik hartu egiturazkoak diren arazoak konpontzeko, irtenbide zehatzak eskatu dituzte eta sagarduren dimentsioa eskatu dute ere. Planificación de la concentración. Ha pedido como un encierro dentro de este centro. Acaba a las 8, totalmente pacífico, por eso estamos aquí. No podemos estar aquí. Al parecer quien ha dicho eso es la responsable del centro. Sakanako osasun zentroen egoera ere salatu dute Nafarroako Parlamentuko osasun batzordean. Maiatzan hasi ginen, ja egun batzuetan, 2 medikuak izaten genituela 10.000 biztanle atenditzeko. Nafarra maila 600 ez dakizen bat biztanle daude. Osasun maila, postakit, izaten dira medioak eta gauzak ez, eta orduan zergatik den hain arazo haundia 10.000 persona zaintzea, ez dugu ulertzen ze zaila den hori betetzea, non dago arazoa hau konpontzeko. Gaiz aldatuta, Aitamari itsasalbamenduko euskalontzia iritsi da Siziliako Augusta portura eta ia pertsona guztiak lehorreratu dira dagoeneko. 112 pertsona migratzaile zeuden ontzian eta Mediterraneo erdialdeko uretan, Libia eta Europa artean egindako hainbat operazioetan erreskatatu dituzte. Izaskun Arriaran misioaren koordinatzaileak azaldu du adin txikikoak direnak hemendik aurrera zentroetara eramango dituztela eta besteek 3 urteko bidai luzeari ekingo diotela eskaerak egin eta paperak lortu arte. Azken egunotako suteen ondorioz hondamendi eremu izendatuko dute Nafarroa. Maria Txibitek iragarri du Nafarroako gobernuko ordezkariak uztailaren 4an bilduko direla sutek kaltetutako udalerrietako alkateekin. Garrek eragindako kaltei nola aurre egin aztertuko dute bileran eta aurreratu du estatuak diru laguntzak bideratuko dituela. Nafarroan piztutako suteak ia egonkortuta ingurumen kaltei eta kalte materialei aurre egiteko estrategiak eta neurriak hartzeko unea bada, baina baita suteak errepikatu ez daitezen horien baldintzak eta kausak aztertzeko momentua. Horregatik bat egingo dugu Martxelo Diaz kazetariarekin, pataiaren beste aldean zuzenean. Eguerdion.
Kaixo eguerdion. Bueno, aipatu dugu, ez da kalteak zenbatzeko eta ardurak hartzeko momentua heldu dela. Politikoki hartu diren erabaki eta prebentzio lanei buruz, zein irakurketa egingo zenuke? Bueno, hor badago azkenaldian sortu den polemika bat, ez? Izan ere Nafarroako gobernuak ez zuen emergentzia aurreko egoera larun batean ezarri, baizik eta, bueno, ja suteak martxan zirenean, ez? Beraz, hor badirudi atzerapen bate izan dela, eta bueno, hori ere, nuset, kezkagarria da, ez? Eta gaurko polemika politikoa hortan zentratu da, ez? Baina nuset pixka bat hortaz haratago joan behar dugula, bueno, hainbat eta hainbat eragilek nabarmentzen dute, hainbat eta hainbatetan aipatu dugun aldaketa klimatikoa gainean dugula, eta bueno, eta suteak izatea, horren ondorio bat izango litzateke, ez? Gogoratu behar dugu beharroa da, Iruñean bertan azkenek suteak izan, baino aurreko egunetan 30 gradotik gora izan dugula egunero, izugarrizko bero kolpea izan dugula, eta bueno, horren ondorioz inguru guztia erabat lehorra zegoen, euri kopuru ere nabarmen jetxi du, eta bueno, jetxi da, eta horren ondorioz mendia oso lehorra zegoen, ez? Horrekin batera ere, bueno, uzta jasotzeko sasoia ere aurreratu da beroarengatik, eta beraz hainbat eta hainbat soro jasotzen ari ziren egun hauetan, eta bueno, horrek badirudi ere horrek eragina izan duela suteak pizterakoan. Ez beraz, ikusten dugu hainbat eta hainbat fenomeno edo kausa badaudela, baina guztiak bideratzen gaituztela, hori, ez, aldaketa klimatiko famatu horretara, eta bueno, zoritxarrez badirudi ere datotzen urteotan ere gure artean izango dugun fenomeno bat izango dugula. Ez ikusitugu izugarrizko suteak, baina behar bada gogoratu beharko genuke duela hilabete batzuk ere izugarrizko uholdeak ere ikusi genituela. Ez beraz, klimaren aldaketa hemen daukagu, gure artean daukagu, eta ondorio latzak izaten dituela ikusten ari gara, zu modu zuzenean, eta horren aurrean, larriena edo urgentena da horren inguruan neurriak hartu behar direla. Aipatu duzu, ez da, erpin garrantzitsuenetakoa dela klima aldaketari heltzea, horrelakoak berriro ere gertatu ez daitezen, aipatu duzu izan ere lotura zuzena duela, azken egunotan bizi izan dugun bero bolada hori Nafarroan eragin diren sute horiekin, aurreikuspenak ere onak ez direla, beraz, hemendik aurrera zenolako ondorioak atera daitezke, zenolako neurriak hartu beharko lirateke etorriko denaren aurrean? Bai, azken finean, badira hor, hainbat gai lotuta daudenak, ez? Eta egun hauetan, ENeko idazkari nagusiak aipatu du, ez? Zenbat mila ardi gutxiago daudela mendian, ez? Azkenean, abere gutxiago daude mendiak zikinago daude, eta horrek ere, lotura zuzena dauka, N sindikatuak eta beste arloko beste eragileek nabarmendu dutena, ez? Azkenean multinazionalek eragin nagusi diren sistema batean gaude, eta bertako ekoizpena bertan bera gelditzen ari da, ez? Herri asko uzten ari dira, jarduera ekonomikoa ez dutelako, eta nire horren aurrean ere beti ere despoblazioaren gaia ere hor mai gainean egon behar dela nabarmenduko nuke, ez? Azken finean erre diren inguru horietan herri txikiak daude, askotan ere jende nagusi asko bizi da, eta populazioa inguru horietan bertan bera egiten du egunetik egunera. Ez beraz, hor ere horrelako neurriak inguru horiek bultzatzeko, hor ekonomia jarduerak sustatzeko horrelako politikak ere beharrezkoak dira. Eta honekin ere, badago beste elementu bat, adibidez, subiltzaileen inguruan ere haserrea bat zegoen, sute hauek izan baino lehenago, bitarteko gutxi zituztela salatuz, adibidez horrela salatu zuen lab sindikatuak. Ez beraz, horretan ere nire inbertsioak beharrezkoak direla baitere Nafarroan, ez? Izan ere, askotan hitz egiten dugu ongizate estatuaz, eta hor hezkuntza, osasungintza, eta horrelakoak zerbitzu publikoiek indartu behar direla, baina prebentziorako zerbitzuak ere indartu behar direla. Hor ere, nire batzutan utzikeriaz ere jokatzen dela, zerbait gertatu arte ez direla neurriak hartzen, eta ikusten dugu askotan horrelakoak gertatzen direnean dagoeneko zaila dela. Eta nire horretan ere,
horren inguruan erreflexio bat egin beharko litzatekeela. Hausnarketa horrekin geldituko gara. Martxelo Díaz, eskerrik asko gurean izateagatik. Oso ondo izan, gero arte. Gero arte. Eta gaiz aldatuta torturen biktimei laguntzeko nazioarteko eguna dela eta Eusko Jaurlaritzak praktika iraingarri hori arbuiatzeko aitorpen bat adostu du Gobernu Kontseiluan. Torturaren biktimei laguntzeko nazioarteko egunean Eusko Jaurlaritzak bat egin du horrekin eta aldi berean berretsi egiten du praktika horren gaitzespena biktimei laguntzeko eta aitortzeko borondatea eta egia, justizia, erreparazioa eta berriz ere gertatzeko bermea izateko eskubidea. Bingen Zupiria Jaurlaritzaren bozeramalea. Tortura bereziki iraingarria da eta gizakiaren duintasunaren aurka egiten du. Torturaren praktika sistematikoa eta orokorra gizateriaren aurkako krimena da. Nazioarteko komunitateak espresuki gaitzetsi du praktika hori, akordio, adierazpen, ebazpen eta tresna ugariren bitartez. Eusko Jaurlaritzak bat egiten du aipamen honekin eta aldi berean berretsi egiten du torturaren aurkako kondena. Eta berresten du baita ere biktimei laguntzeko eta aitorpena egiteko asmoa eta adierazten dugu egia, justizia, konponketa eta ez errepikatzeko bermea jasotzeko eskubidea dutela biktima hauek. Eta Nafarroan, manifestazio batek biktimentzako aitorpena eta erreparazioa eskatuko ditu Iruñean larunbat honetan, torturaren biktimen babeserako nazioarteko egunaren bezperan. Hain zuzen, Nafarroako torturatuen sareko kidea da Jorge Txokarro, eta pantaiaren bestaldean daukagu. Eguerdion, Jorge. Nafarroako torturatuen sareak eskatutakoari erantzunez, berriki, jakin izan da, Nafarroako gobernuak azken 40 urtetako tortura kasuak ikertuko dituela, utzune bat baitzegoen, muga horretan, urte horietan, zein garrantzia du honek? Garrantzia du, jakina. Oso garri honari, begian ez hartu izan dure elkartetik, eta zakina hemendik aurrera honek lagunduko gaitxula oinarritzen dela etortzen dela erabiltzeko eta jakina aitortza, erreparazio eta esarretekatzeko barne bide horretan abiapuntu ezinbestekoa, ez? Orduan elkartetik aipatu izan da mesazter egionez hartu izan dugu garri, eta egia da ere asko egiteke dagoela laneako. Hau bertze dute zabia puntura da eta konstienta gara eta jakin badaki du bidea oso luzea dela, baina baita ere. Izan ere, arriskurik ikusten duzu, izan ere orain arte horrelako ikerketak abiatzen direnean ez, batzuetan ebazpen judizialen ondorioz zailtasunak izan dira. Horren arriskoa dagoela uste duzu oraingoan? Ez dut uste, lan handia egin da horren inguruan, helburua zen ziurtatzea ikerketa egingo zela, ikasi izan dugu aurretik zer gertatu izan den, zenbat oztopo judiziala, zenbat interese politikoak izan dira. Orduan, saiatu izan gara azken dute honetan lan zehatza eta diskretua egiten hori batez ere blindatzeko. Ez genuen nahi berriro beste atzera pauso bat honen inguruan, ez genuen nahi berriro arazo judiziorik izatea, eta horren da bai lotu izan dugu prozesua blindatzea eta lotu izan dugu eta beraz martxan daia da. Orduan, ezinezko zaten dugu horren kontra jubiloki egin abisatzeko. Esan dugu, larun baterako deitu duzuela manifestazioa Iruñean bertan eta gainera dagoeneko 200 atxikimendu baino gehiago lortu duela manifestazioak, ez soilik Nafarroakoak, baizik eta nazioarteko intelektual eta kulturako pertsonen ingurukoak ere. Zenolako aurreikuspena egiten duzu larun batekoa? Otsailaren 12an esan genuen, aspaldik esan genuen ekainaren 25ko manifestazioa begira guretzako garrantzitsua zena nafar jendartearen babesa izateaz, ez? Eta independentek izan bat jende kaleratuko den larun bat hontan, guk oso gozio gaudeia da, zer gizartean aldetik 160 atxikimendu inguruan jez izan dugu, espektro politiko zabala, sindikatu gudaia guztiak,
elkarteak, elkarte memorialistak, federazioak, denetarik, ez, bere kultura arlotik, zuko ipatu izan duzun bezalaxe, Nafarro berreun kultura arlotik pertsona baino gehiago sinatu izan dute manifestu bat, nazioartetik berrogei pasaka, jende prestigiosoa dena. Esan dezakegu bakarri horrekin gu babestua sentitzen garela, maitatuta sentitzen garela, eta hemen bako gotza Nafarten datea ulertu izan duela eta laguntzen ere gaitula gure aldarrikapenarekin bat egiteko ez. Orduan oso polita da gizartearen babesa jasotzea, oso polita da ikustea jendean mobilizatzen den horren inguruan, eta oso polita izan dena etorkizuneko ibilbidea zeren sentitzen gara indartsu eta babestuak. Mezu horrekin geldituko gara. Jorge Txokarrot, Nafarroako torturatuen zareko kidea, ezkerrik asko gurean izategatik eta adi jarraituko ditugu berri guztiak. Zuei, mi esker, bai. Eta bestalde, urriaren 8an aldarrikapena eta jaia uztartuko dituen egun osoko jaialdia antolatu du Sarek. Inazio Oiarzabal, Sararen bozeramalea izan zen atzo Hamaika Telebistan eta horrela azaldu zuen ekimena. Urriaren 8an Donostian elkartuko gara. Goizeko 11etan bulebarrean azken kilometroak egiteko eta ostean ilunben batuko gara jaialdi erraldoi eder batean. Etxera bidea gertu. Jaialdi handi bat antolatu dugu, aldarrikapenerako eta jaierako, duela 2 urte zabaldu duen erronkari amaiera emateko, hainbeste kilometro elkarrekin egitearen erronkari. Prest gaudelako etxera prozesua egi bilakatzeko. Urriaren 8a daukagu denok begi bistan, apostu garrantzitsu bat egiten dugu, garrantzitsua delako guretzat. Donostia txiki geratzea, Donostian jende pila bat egon eta Donostian erakustea benetan oraindikan pauso asko geratzen direla emateko bide bat dagoela oraindik egiteke. Eta garbi daukagu oraindik ere Euskal Herriratze horretan bide bat luzea geratzen zaigula egiteke. Duela 2 urte, 2 urte gutxi gorabehera zabaldu genuen erronkari amaiera emateko manifestazio bat egingo dugu, Pio 12tik hasita, eta ondoren ilunben jaialdia, kontzertu ezberdinekin, adin guztietako jendearentzako eskaintzarekin, azkenean bideo guzti honetan parte izan garen guztiontzako ere bai, jaierako aukera ere egongo da, eta irudikatzeko benetan guretzat denontzako garrantzitsua dela pauso hauek ematen jarraitzea. Eta kultura lorrean, 5 urteko itxaronaldia izan da pandemiaren ondorioz, baina bertsolari txapelketa nagusia irailaren 24an hasiko da. Gaurtik aurrera eskuratu daitezke sarrerak gaur jarri dira izan ere eskuragarri, baina zerbitzuek gainezka egin dute eta arazoa teknikoak konpontzen ari dira une honetan. Urte gora beratsuak izan dira, inoiz ezagutu gabeko egoera bizi izan dugu. Bertso plaza iaia geldirik izan da hainbat hilabetez, bestelako ekitaldi asko bertan bera utzi behar izan ditugu, eta ohikoan bertsozale elkarteak eta bertso mugimenduak antolatzen dituen beste ekimen asko ere trabatuta izan dira. Txapelketa nagusia urtean zehar tokian toki egiten den lanaren isla da, eta aurten bereziki azpimarra egin nahi dugu herrialde bakoitzan egin den txapelketak zein baldintzatan egin diren gogoratuz. Txapelketa nagusiak sortzen duen testuingurua baliatu nahi dugu ez ezagunagoak diren, baina bertsolaritzaren mugimenduan dauden proiektu horiek ezagutzera emateko. Gogoz ikusten ditugu eta antolakuntzatik ere aspalditik ari gara lanean gauzak ahalik eta hobekien egiteko. Jakin badakigu txapelketa nagusi batek espektatiba handiak sortzen ditula kulturgintzan Euskal Herri osoan. Eta gure ardura da hoiei erantzutea, baina beti ere neurrian. Eta ostegunero bezala gaurkoan ere musika zuzenean saioaren programa berri bat ikusteko aukera izango duzue. Koldo Otamendi aurkezlearekin bat egingo dugu. Eguerdion, Koldo. Eguerdion, Leire. Zein talde ezagutuko dugu gaurkoan?
Bueno, gaurkoan Bulk talde bizkaitarra ezagutuko dugu, Bilbotik datorren laukote bat, eta disko berriaz gainera. Disko berria, talde bizkaitarra, bilbotarrak, oker ez banago, eta zein ibilbide du taldeak, zer esan dezakezu taldeari buruz? Esan daiteke taldea 2015-2016 zela, Bilbon, eta geroztik musika errepidean egon dira etengabean. Oso sorkuntza handi izan dute urte hauetan guztietan iraupen luzeko 3 disko kreatu dituzte, lehenengo aroan maketa pare bat, eta gero kantu batzu zintzilikatu zituzten sarean ere, eta tartean 100 kontzertu ez dakit, baina makina kontzertu eskaini ditu taldeak. Eta musikalki nolakoa da, Bulk taldea, zein eremutan kokatu dezakegu, zein da beraien estiloa? Esan daiteke taldea bilakaera bat izan duela bere hastapenetik gaur egungo erritmoetara, ez? Hasiera batean kokatu izan zen taldea post-punk giroetan, Joy Division eta antzereko taldeen influentziarekin, baina esan daiteke apurka disko eta denboraren poderioz bestelako erritmo batzuetara iritsi direla, ez? Erritmo hautsiagoak jorratzen dituzte egun, konplexuagoak, estruktura aldetik ere askoz ere nahasiagoak dira erritmoak, baina era berean oso eraginkorrak, eta esan daiteke taldea benetako potentziala duela kantuak sortzerako unean, eta gainera esan daiteke oso zuzeneko biziak dituen taldea dela honakoa. Esan daiteke diskoak oso ondo daude, musikalki grabaketa harrak dira, baina zuzeneko puntxa handia da taldearena. Zuzeneko puntxa handia diozu, gainera zenatoki dabilen taldea, agenda bete-beterik duena, datozen asteotarako ere. Aipatu duzu disko berria daukatela eskuartean, zein berritasun dakar disko berri honek? Aipatu dizudan bezala leno, Bulken disko bakoitzean egonda noraiteko berrikuntza bat, ez? Kasu honetan Bulk ez da diskoa grabatze aurretik, aurreko diskoaren jira egiteko Jangitz Larrañaga sartu zen bateri jole bezala, eta horrek beste bizi berri bat eman zion taldeari. Jangitzekin beste ritmo batzuk hasten dira jorratzen, eta era berean badator aldaketa bat nagusia disko honetan asko nabarmentzen dela kantu guztiak euskaraz kantatuak direla. Aurreko Bulken musika bidean ingelera zen hizkuntz nagusia, baziren kantu pare bat euskeraz, baina nagusiki inglesezko kantak ziren nagusi. Disko honetako sorkuntza hasi zenean, Jangitz eta Andoni, taldeko bi euskaldunak pentsatu zuten egoki izango zela euskeraz kantu batzuk egitea, hasi ziren kantuak euskera lantzen, eta azkenean, esan bezala diskoko 10 kantak euskeraz datoz. Horrek eman dio beste dimentsio bat taldeari, kanpoan ingelera erabiltzen zuten leno eta batzuten ja publiko bat, eta publiko horrek oso ondo asimilatu euskararen presentzia kantuetan, eta esan daiteke euskal hiztunentzako gertuago dagoela taldeak gaur egun kantuak euskaraz eginez, ez? Ez da erabaki bat, taldekeiak aipatzen ziguten ez zela mahai gainean hartutako erabaki bat, baizik eta denboraren poderioz eta sorkuntza lan horretan, sortu zen alternatiba bat, edo sortu zen ideia bat euskara erabiltzea kantuetan, ez? Eta esan daiteke alde batetik euskara erabilpena, eta bestetik kantuen musikalidadea Bulk aro berri baten aurrean dagoela esan daitekela. Horixe beraz, gaurko musika zuzenean saioaren aurrera pentsoa, Bulk taldea protagonista izango duena. Eskerrik asko, Koldo Otamendi. Eskerrik asko zuei. Bulk taldearen lanaren kanta bideokliparekin utziko zaituztegu, eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan, Maria del Rio Euskal Herria Bilduren Bilboko udalerako hautagaia izango dugu gurekin. Orain arte. Jende guztia
izterdia. Sartu, lapurtutako izterdia. Dirua eta denbora gauza bera bara, ez ben azkar esan, esateko duzuna. Noiz amaituko da, dira lana dutia. Tabernari puta bat naiz, kontuaren egarria, aztertzen! Beti beratu, beti, eta zailegatu. Ez naiz, betiko moduan, betikoan. Lan asko neukan, asko neukan. Finak dira gure konkorrenteak, aleazio berri baten zeiginak. Arribitxiak bezala jantita, eramaten dira. Berak morroiak, garestiagoak, edo merkeagoak. Berak morroiak. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagun Maria del Rio, EH Bilduren hautagaia Bilboko udalerako. Eguerdion eta ongi etorri. Eguerdion, Leire. Aipatu dugu, ezta? Oinarri sozialak hala erabakita Bilboko udalerako, datozen udara hauteskundetarako zerrendaburu izango zara, EH Bilduren aldetik, alkatesagai izango zara. Momentu zer batean, ez? Izan ere, ongizate sistema krisian dagoen momentu batean, erronka handiko momentu batean, zer da Bizkaiko hiriburuan rentzat neko zenukena? Bai, lehenengo eta behin, hasi nahi dut, egia da, oinarri eskerrak emanez, sentitu dudan babesagatik eta lagundutelako, erronka honi heltzeko. Eta zer nahi dudan Bilborako, egia esan da gauza asko. Eta baditugu urte bat, programa osatzeko eta denon artean erabakitzeko, baina behar bada Bilbo nahi dut hiri bizigarria esatea, eta gozagarria, nola ez, Bilbotar guztiontzat eta baita ere, eta garrantzitsua dena, auzo guztientzat, ez? Batzutan esaten digute, Bilbo badela saldu beharreko marka, edo badela postala, edo ez dakit, ez? Olakoak, baina azkenan Bilbo dana da gure hiria, ez? Eta elkarren artean eraiki behar duguna, bereziki bizitza duinak lurtzeko aldera. Eta ere iruditzen zait garrantzitsua Bilbotar moduan, eta nolakoa garen jakinda, gure nortasuna ez galtzea, eta hori Bilbo sarro egotea, baina behar bada pizka bat eguneratu beharko dugu hori, eta harro egotea zergatiz, dugun niri solidarioa, irekia, zenbat gizarte mugimendu hor ditugu pentsionistak, izan ditugu mugimendu feminista, badago gauza asko lantzeko. Euskal Herria Bilduk berriki antolatu du, konferentzia municipalista. Zein garrantzia ematen diozue udal politikei gizarteak aurretik dituen erronkei begira? Bai, beitu horretan nik esango nuke adierazgarria dela EH Bildu badela lehenengo indar municipalista Euskal Herrian, eta nik uste dut horrek asko esan nahi duela, esan nahi du azkenean herritarrok zuzenean, etzagutzen gaituenean, konfidantza dutela, eta gure gestioan sinisten dutela, eta hori oso pozgarria da, eta aipatzeko modukoa, bada. Bai, nik uste dut batzutan udalak direla herritarrongan gertuen ditugun erakundeak, eta batzutan zaie duten garrantzia aitortzen, badatoki bat benetan politika eraldatzaileak egin aldirela, eta gure eskubideak bermatu aldiren tokiak badirela, bestelako gobernantza moduan egiten badira, pertsonengan zentratuta, irekiak, eta bat asko egiteko udaletatik bai. Politika instituzionalerako salto hau nolakoa izaten ari da, izan ere zuzenbidean doktore zara, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, nolatan salto hori?
Bai, salto handia, ez, nire militantziatik, beste urrats bat. Dena dan, ez da lehenengo aldia hau egiten dudala. Gipuzkoan Bildu izan zenean agintean, ez, diputazioan, neuk egon nintzen zuzendari moduan gizarte politikako departamentuan. Hor Andrés Rodríguez Lejarza zen diputatua, eta oso esperientzia berazgarria izan zen, eta ez soilik talde txukuna sortu genuelako, baizik eta ikusi genuen, ez? Zein, batzutan esaten dugu erakundetatik gauza gutxi aldirela, eta ulertzen dut kritika, baina badaukera gauza asko egiteko, eta nik uste dut hor politika eraldatzaileak egin genituela. Horretaz gain, egon izan naiz aholkulari moduan, Bizkaiko batzar nagusietan, EH Bildu talderako, eta hor, oposizioan egonda ere, zein garrantzitsua den, benetan egiten den eguneroko kontrol hori, baina baita ere proposamenak egiteko aukera hori, oposizioan egite ere oso lan egokia esan daiteke. Baina, aitortu behar dut izanek, bilbotarra izanek, berezik ilusioa egiten didala Bilboko udalera joatea. Egunerokotasuneko gaiei helduta, Osakidetzan eta batez ere lehen arretaren egoera salatzen ari dira azken hilabeteotan, bai langileek eta sindikatuek atzokoan itxialdiak egin zituzten, iganderako manifestazioare ditu dute. Osasunerako eskubidea bermatzen ari dela uste duzu herritarren aldetik Euskal Herrian oro har, baina Bilbon batez ere. Zoritzarrez niuk kezkan abaritzen dut, orokorrean, eta zoritzarrez mobilizazio horiek eta ez dira berriak, eta egon izan dira greba ere, azkeneko urteotan, eta ez soilik pandemiaren lotuta, aurretik ere egon izan dira, ez da orain bapatean, ematen duen aurrikusi ezin zan egoera, bapatean esaten duten moduan, hau erabaki bada, erabaki politiko bada, eta Bilbon, esaterako, niri umeari dagokion pediatra abando zainde buruagan, kendu dute. Orain ezin gara ara joan, edo La Merced zentroanik badakitoain zerbitzu gutxiago dautel, edo lehen, gaizotzen zinenean gabera, mendik gertu, deustuko pakera joateko aukera zegoela, eta hori ere kendu dute, aipatzen dute, eta beste hainbat, zerrenda luzea da, hori dela gutxi ere izan dugu basurtoko kardiologia kenduko dutela, orain atzeratuko da lakentzi hori uda osterako, badago asko zer egitea, eta gogoratzen dut, pandemian esaten genuela zein garrantzitsua den osasuna, eta ematen zuen horrekin ados geundela, baina ez dirudi hori horrela denik, ze azkenean egin beharreko apustu handia da, eta esaten dugunean osasun arreta izan behar da, kalitatezkoa, gertukoa, irisgarria, benetazkoa izateko. Osasungintzarekin lotuta eta oro har zerbitzu publiko guztiekin lotuta, hezkuntza eskubideen behatokiak ohartarazi du atzerakada bat antzeman izan dutela euskarari dagokionean. Bilbon zein da argazkia? Herritarrek kezka dute, kezatu dira izan ere behin baino gehiagotan, euskaraz hitz egiteko, bizitzeko ezintasuna dutela. Bai, esango nuke zoritzarrez ez dela bakarrik instituzioetan. Neu normalean beti gogoratzen dut, esaten den positiboak izatearren, esaten dugu Bilbo dala iria euskaldun gehien, gauden iria badala, baina gero erabileranen zoritzarrez ez da horrela, gaude Donostitik eta Gasteizetik ondoan, eta zure galderari erantzunez, esaten duzu benetan euskaraz bizi alden, egunero saiakero egiten dugu, baina behar bada indar pizkatxo batekin gehiago euskaraldi garaian, eta ikusi dugu hori ez dela posiblea. Beraz, nik uste dut udaletxetik ezin dena da esan euskera saia bat izan, txokotxo baten eta horrekin emaitza onak, espero. Noski izan behar da gobernusoko apustua eta zehar lerro bat izan beharko da benetan aldaketak lortu nahi baditugu. Eta premiazkoa da, ezin gara itxaroten egon, ze ez dirudi behar besteko aurrera pausuak ematen ari direnik. Etxe bizitzarekin lotutako kezka ere nabaria da, Bizkaiko hiriburuan, batez ere gazteen artean, baina gizartearen orokorrean, zein arazontzen ematen dituzu gai honetan? Hau
asko arduratzen nauen gaia da, ze pentsatzen baduzu etxe bizitza eskubidea beste hainbat eskubidei, atea irekitzen ditu, eta ez soilik beste hainbat eskubide, esaterako gure bizitza proiektua, garatzeko funtseskoa da, eta gazteek esaterako, ezin izango dute bestelako erabakiak hartu, ez badaukate emantzipatzeko, gurasoen etxetik joateko aukera, gero esaterako esaten dute geisten ari dela natalitatea, etxe bizitze gabea nola antolatzen. Hor baditugu, egia da, arazoak asko dira, badugu esaterako alokairuaren presioa, esaten da, bataz beste 1.000 euro baino gehiagokoa dela. Hori, pentsa zazu, edo zein soldata arrun batekin, naiz eta lanean egon oso zaila dela, horri aurre egitea. Baina baditugu ere, etxeak erosten dituztena, etzen dira, fundo buitere horiek, edo batzutan ez horiek bakarrik, edukitzaile batzuk dituztenak, etxe asko, edo bat ditugu ere turismorako etxeak, hor asko aztertzea dago. Eta udaletik, zenolako neurriak edo erabakiak hartu daitezke etxe bizitza eskaintzan ditzeko edo eta prezioak mugatzeko, ez dakit zenolako eskumenak izan daitezke bertan? Nik uste dut hor, egin behar dela, erantzunaz dela bakarra, eta neurri ezberdinak hartu behar direla, denak batera, posible baldin bada. Eta horretan bai badugu, zer egin bultzatu beharreko dela, hor dauden milaka, esaten daudela etxeak erabili gabe, badugu ere hor etxe publikoak eta kopuru egokia da, baina jarraitzen du kopuru berdina izaten urteetan, sargituta dago, eta gero bestetik, nolabait, alokairu merkatuan zerbait egin beharko da, nik uste dut badala politika ausartak hartzeko garaia. Eta honen ondorioetako bat ere izan daitezke ere, Bilbon bertan 300 pertsonatik gora kalean bizi direla, egoera normalizatzen ari garela uste duzu? Nik uste dut gai honetan behar bada Bilboko udalak gainezka dagoela, esan genezake, eta nik dena den ez nuke erru guztia Bilboko udalari botako, hor baditugu beste erakundeak zeresan handia dutela, Eusko Jaurlaritzak daukan ardurarekin, baina bereziki aldundiak, eta beharrezkoa da arretartzea, eta hor gizarte zerbitzuenen lege, horrerakoia dugun horretan, eta garatzen, egia esan da, gizarteratzeko arloa beti geratzen zaigun makalena, barbada gutxien interesatzen zaiguna da. Beraz ezin dena egin da, gaia izkutatu ezin denean, beste toki batera bideratu, eta hor, ziurazki entzuleak bururaturreko zaie, txurin gertatutakoa, edo tarteka errekalden gertatzen dena, egoera kontrolatu ezin denean, konpondu ordez, beste nun baitera bidale. Dena den, esango zenuke Bilbo harrera hiria badela? Bai, nik esango nuke Bilbo badela harrera hiria, nik esango nuke Bilbo solidarioa dela, baina egia da, horretan pentsatzen dudanean, burura etortzen zait, auzoetan egin ziren dinamikak, edo burura etortzen zait bereziki ongi etorri refusiatuak, beti ez duela behar besteko babesa izan, edo beti ez duela behar besteko oihartzuna izan. Zein erronka edo planteatzen dira gai honetan ere, harrerari dagokionean? Harrerari dagokionean dira maila askotatik, alde batetik esandakoa gizarte zerbitzuen bultzaketa hori, esango genuke, badugu oinarrizko beharrak beteta egon behar direla, beste elementuekin jarraitzeko, baina ezin gara horretan geratu. Ditugun guztiok, ditugun beharrak, ez dugu nahi Bilbon izatea bakarrik, nola esaten da, bizirauteko, toki bat bizitzeko toki izan behar da, eta arduan beraz hori baino gehiagora sakondu beharko da. Bilborekin lotutako bi efemeride izan dira duela gutxi, horietako bat duela 85 urte, fasistak Bilbon sartzea lortu zutena. Iragana presente izan da eta etorkizunera begira, zenolako hausnarketa egingo zenuke? Bitu, iruditzen zait, garrantzitsuan ikuste dut gero eta gehiago data hori, egonkortzen ari dela, eta gutxi grabera egun zehatza ez badakigu ere, espero dugula une hori, eta badakigu non ospatzen dan, eta zer egiten dan. Eta nik uste dut importantea da hori,
tartetxo hori hartzea, ez? Eta horretan hausnarketa egitea, ze antifasistek zituzten aspirazioak, nahiak, ez? Gaur egun indarrean jarraitu behar dutela, ez? Eta gaur egun zoritzarrez oso egunerokoa da gaia, ez? Eta beraz, hor zeuden, demokrazia gehiago, ez? Justizia soziala, askatasuna, ez? Badira gaur egun nahi dugunak ere. Beste hemen idea, Bilbo hiriaren sorreraren urte hurrena izan dela. Azken hamarkadetan asko aldatu den hiria da Bilbo, eta aurrerantzean ere hala izatea espero duzu, zenolako aurreikuspenak egiten dituzu, zenolako Bilbo irudikatzen duzu datozen hamarkadetan? Erronka handiak ditugu aurrera begira, ezta? Aipatzen dira batzu digitalizazioa, erronka demografikoa, baina baditugu ere oso sakonak izango direnak, esateko aldaketa klimatikoarekin, edo krisi klimatikoarekin ditugunak, eta beraz, urrengo hamarkadetan pentsatu nahi badugu, hasi behar gara planifikatzen eta hasi behar gara pentsatzen zenolako Bilbo nahi dugu, baina ez datorren urtean, baizik eta 20 urte barru edo 30 urte barru, ez? Gauzak denbora daramatelako. Aipatu duzu Bilbo aldaketa handiak izan dituela, eta horrela da, ez da? Joaten garenean kanpora, eta Bilbokoa garela esaten dugunean, askotan horrelakoak entzun behar ditugu, ez? Ze polita dagoen eta zein txusial zelien, ez? Igual oso ondo ez dugu lartzen. Baina hori egia da, eta behar bada bigarren aldaketa handia emateko unea da. Beharrezkoa da Bilbo izatea herritarren bizi garen ongero eta antzekoagoa izatea importantea da, beharrezkoa da hiri inklusiboa izatea, izan behar da hiri bat non pentsatzen dugun adinekoen pertsonengan, pentsatzen dugun txikienean, eta pentsatzen dugun ere esaterako desgaitasun funtzionalak dituzten pertsonengan. Eta datorren astean, ekainako 28 dugula, nola ez, kolore horiek nahi ditugu, txadarreko koloreak, baina nahi dugu hiri berdea, morea, gorria, eta horretan pentsatu nahi dugu. Hirigintza ereduarekin lotuta ez, aipatu duzu klima aldaketa, eta aurreko astean bizi izan dugu, bero bolada hori, behin baino gehiagotan errepikatu den mezua da, zein garrantzitsua den hirietan berdeguneak izatea, zuhaitz gehiago izatea, horren arira ere aldaketa emango dela pentsatzekoa da. Gainera, esaten ari digute, baina eta berriro ez dela badirudi hau ez dela izango kausu isolatu bat, badirudi gero eta horrelako egoera gehiago izango ditugula, eta guztiok badakigu zelako eragina duten, gutxiengoa da, ez duzula ondolo egiten, baina hortik osasunean bestelako eragin sakonagoak izan aldituela, eta bai, funtsezkoa da berdea, zuhaitzak eta berdea izatea gure hirian, ze jakin badakigu gainera, hirietan, landa eremuetan aldera, temperatura are gehiago igotzen dela, dugun egokitzagatik. Eta aurrekoan, pentsatzen egon ginen, ez dela hori horren berritzailea, zezuk joaten bazara Bilboko zonalde tradizionaleagoa, Oinakasilako parkera edo kanpo volantinera, eta hor zer daude zuhaitzak, bankuak, iturriak, eta aldiz berriagoak diren zonaldeak, San Pedroko plazan egindako obran edo ohikoa izaten dira, holako parkinak, eta gainean basamortu horiek, hori da berria dena, egin behar duguna da berez berreskuratu bageneukana, eta hor egia da hor pasatzen zarenean freskotasuna eta nabaritzen da. Horrekin lotuta ere eta aipatu duzu Bilbo biziagarriago bateren aldeko aldarri hori, espazio publikoan ere, zenolako aldaketak eman barko lirateke Bilbo biziagarriago hori eskuratzeko herritarren edota herritarren zerbitzura egongo den hiria izateko? Bai, horretaz gauz asko dago esateko. Niri burura etortzen zai, gogoratzen dut pandemia garaian, geundenan guztiok etxean, eta tarteka bageneukala ordutxo batzuk etxetik alde egiteko, hor nabaritzen zen, ez eudela espazio publiko nahiko, herritarrontza, denok eudela hor batuta, eta hasi zirela kale batzuk musten, espazio hartzen, horrek zeo zer esan nahi du, horretan pentsatu behar dugula herritarron neurrira, oinezko entzat pentsatutako
publikoa, bizikletan dabilenentzat, eta, bueno, hor, zer hausnarketu badago, baina espazio publikoetan pentsatzen dudanean, neuk gauza askotan pentsatzen dut. Ze gogoratzen dut ere, Bilboko ordenantza, egin zenean, eta hor esala egin oso era parte hartzailean, eta hor ere zenolako arazoak egon ziren, zer egiteko aukera dugu espazio publikoan, privatizazioak ematen dira, bueno, espazio publikoaren inguruan alde asko daude eta funtsezkoa da. Eta eraldaketa honekin lotuta desindustrializazioa egongo litzateke honen erroan ere, 80. hamarkadetik hiri industriala zen Bilbo eta nola aldatu den sektoreko langilek kezka agertu dute azken aldian, prekarietatea, ziurgabetasuna dutela, nola ikusten duzu sektorea? Bai, arrazoia ulertzen dut, kezka eta ulertzen dut ardura. Bueno, nik esango nuke, egia da, ezin dugula behar bada bueltatu, garai horietara, eta behar bada gaur egun ez genukela onartuko balen, Etxebarria parke orain dena, hor industria handi bat eta kutsakorra egotea, hiri etxeetatik gertu, eta behar bada hori ez da posiblea gaur egun, baina horrek ez du esan nahi industrialetiko dugun lotura utzi behar denik, industria ezberdinak daude, industria asko daude, garbiagoak, teknologiai lotuagoak direnak, daudenak, zientziai lotuagoak daudenak, eta gero bestetik ere Bilbo izan daiteke eskualde industrial baten burua ere, eta hor ere lidergo hartzea. Hainbat erpin, aipatu ditugu dagoeneko, baina labur bilduta, Maria del Rio Bilboko udalerako hautagaitza indartuko balu, alkateza izango balitz, zertan antzemango lukete herritarrek, hiritarrek, zenolako aldaketak antzemango lituzkete? Bale, bueno, a ber, asmatzera lehenengo, neuk esango nukena da, bueno, bateak ireki, osea, modu benetakoa eta simboliko baten ere, zein garrantzitsua den hitz egin dugu orain arte gobernantza berriaz parte hartzeaz, hori garrantzitsua da, eta nire lana izango da, eta ez daukat lan egiteari, beldurra, alik eta gehien egitea aliantzak sortzeko, gehiengoak sortzeko, eta nik uste dut egia da ez dela beti erraza, baina benetan merezi du. Horrela lortuko dugulako guztion interesak identifikatzea, eta jende gehiago lanean bagaude, seguru ideia hobeagoak lortuko ditugula. Eta horrela bururatzen zait emakumeen etxea, oraindik ez dugula, eta hor esaterako kudeaketa edo kogestiones, eredu horretan, eredu interesgarri bat izan daitekela, eta hortik ikastea ez legoke txartu. Maria del Rio EH Bilduren hautagaia Bilboko udalerako, mila esker gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzagatik. Eskerrik asko, Leire. Eta tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldiarekin gaurkoan, gurekin izango ditugu Mikel Alvarez eta Neko Ander Romero. Orain arte. Arabako bertsolari txapelketaren finala Peru Abarrategi Aramaiotarrarena izan da. Oholtza gainean lagun izan zituen Manek Sagirre, Oiane Perea, Iñaki Binaspre, Xabi Goa eta Paula Milburu. Askotan esan dut uste dut oso zaila dela kanpotik ezagutzen ez gaituen jendearen txat imaginatzea. Azkenean ez diot ona baizik eta oso harreman estua da. Zeitik lau ginen hemengoak Aramaiokoak, 5. Oiane nire lankidea da eta 6. Binaspre betidanik oso harreman estua izan berarekin eta egia esan konplizidade maila oso altua geneukan estenario gainean eta uste dut horrek ere lagundu zidala. Manez niretzat oso pertsona berezi bat da, berak ere badaki hori. Eta, egoera berezia zen eta egoera hori berarekin partekatzea izan da la leche niretzat. Bere etorkizuna bertsolaritzan positiboki ikusten du, egiten duenaz disfrutatzen alegia. Bestalde, Arabako bertsolaritza momentu oso onean dagoela antzematen du. Nik uste dut dagoela momentu oso onean. Beti izan gara nahiko, esango kritikatuak ere ez, baina nahiko itzalean bizi izan gara, Araban, bertsolariok. Orain ikusten da gazteak, nire adin ingurukoak, 25-era gazte pila bat daude eta 14-18 eta gehiago, ez? Eta uste dut horrek ondo hitz egiten duela Araban egiten ari garen lanari buruz eta esango nuke, osasuntsu dagoela momentu honetan eta horrek pixka bat etorkizuna ere bermatzen duela. Euskal Herriko txapelketan aritzea ilusioz eta gogotsu hartzen du, halaber ardura puntu batekin ere. Hori izango da gozada bat, ez? Azkenean
karanbola asko behar dira Arabako bertsolaritzan leku horretan amaitzeko, Euskal Herriko txapelketa 4 urterik behin jokatzen da, eta bakarrik 2 pasatzen gara Arabatik. Baina bai, tokatu zaite abestea, izango da oso bertsolari honekin inguratuta, ni saiatuko nahi saldudanik eta ondoen egiten. Ardura puntu batekin hartzen baita ere Arabaren representazio hori, baina disfrutatzen saiatuko nahi. Bertsolaritza modu desberdinetara bizi daitekeela uste du eta gainera euskara modu ludikoan bizitzeko aukera ona bezala ikusten du. Txapelketa irabazi izanak berarentzat eta familiarentzat oso garrantzitsua izan dela onartzen du. Txapela eman nion amonari eta gero igual luzera orain konturatu naiz igual ezela izan erabakirik onena, ze amonak ez du soltatuko txapel hori inoiz. Orduan, por si acaso, ospakizunetara joan ginenean, por si acaso txapela Aramaiora bidali nuen. Horrek ere joko pizka bat eman zuen, etortzen ziren lagunak eta jartzen zizkiaten bizerak eta horrelako kontuak. Bazileo sano bat izan genuen horrekin ere, eta oso ondo pasatu genuen, nik uste dut nik disfrutatu nuela, nire ingurukoak ere pila bat disfrutatu zuten. Eta txapelarekin, suposatzen dut amonarentzat ez baldin bada, gurasoentzat izango dela, eta batak edo besteak etxean izango du, eta Bizkaiko herriarteko eskupilota txapelketaren finalak 11 telebistan. Ekainaren 26an, arratsaldeko 5:00 aurrera, Zaldibarko Olazar pilotalekutik zuzenean. Kadeteak, gazteak eta nagusi mailak. Lezama eta Markina Semein herrien arteko 3 partida. Ez galdu, ekainaren 26an, arratsaldeko 5:00 aurrera, Bizkaiko herriarteko eskuzko txapelketaren finalak 11 telebistan. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da 11 telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta.
Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Eta gunero legez solasaldiarekin hasiko gara, horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Eneko Ander Romero, guardion, eta Mikel Alvarez, ongi etorri. Guardion. Osakidetzari buruz hitz egiten hasiko gara, izan ere protestek jarraitzen dute, atzokoan Osakidetzako lehen arretako zentroetan itxialdiak egin zituzten, iganderako Osakidetza osatzen duten sindikatu guztiek manifestazioa deitu dute, eta honek jarraipen luzea du, ez? Aurreko hilabete eta urtetako jarraipenarekin lotu beharrekoa, izan ere kritikatzen dutenen artean murrizketak dira, baita ere Osakidetzaren prebizio falta, arazoi aurre egiteko ezintasuna, besteak beste atzokoan osasun sailburuaren dimizioa ere eskatu zuten, eta badirudi honek luze joko duela, ez? Ez dagoela momentuz, ez dela ikusten irten biderik. Bai, luze joko duela eta luzetik dator ere, atzetik dator, mobilizazio ugari egon dira, batez ere, Osakidetzako egoera salatzen, baina batez ere lehen arretako egoera guztia salatzen, atzo ezagutu genuen Gotzonen Sagarduiren bideo hori, egiaztatzen zen benetan, esaten zituen horiek egia zirela eta atzela inolako, ez, deskuidorik izan adierazpen horietan zetorrena. Kultura politiko edo kultura baten aldaketa aitortzen zuen, baina horren atzean dagoena, eufemismo diskurtsibo bat bada, baina atzean dagoena bada nolabaiteko murrizketa politika bat. Pasaden astean esaten genuen, Euskal Autonomia Erkidegoak bere barne produktu gordinaren 2% gutxiago bideratzen du osasungintzara Europarkin konparatzen badugu. Eta ondorioak begibistan ditugu, azken aste honetan edo azken egun hauetan, Madriden gertatu dena ere nahiko sonatua izan da komunikabideetan, eta bertan gertatu dena da, hemen planteatzen ari dena, lehen arretako zentro gehienak ixtea ez bada behintzat murriztea, eta urgentziazko kasuistika guztiak batez ere ospitaletara bideratzea. Eta momentu honetan, sindikatuek, Madrideko sindikatuek salatu dutenaren arabera, ospitaletako urgentziak 150 beteago daude, momentu honetan pasaden astetan baino. Orduan, ataka horretan egon gaitezke hemen, horrelako politikak implementatzen jarraitzen badira. Hori esek datuak, Mikelek eman ditu denak, baina bestaldean Gotzonen Sagarduira osasun sailburua baina eta berriro errepikatzen, baina eta berriro berresten, ez dagoela inolako murrizketarik, ez dagoela inolako intentziorik, ez dagoela inolako privatizaziorik. Zein puntura arte ukatu daiteke egoera? Nik uste dut, horrelako adierazpenak entzuten ditugunean, pentsatzen dutela langileak eta gizarteak orokorrean kesatzen dela nahi dutelako. Eta nik uste dut, hor sekulako deskonexioa bizi dute gizartearekiko. Osakidetzara joaten dira, ikusten dute benetan zein den egoera edo bakarrik jaltzen dute bata bat, albaran bat sinatzeko eta argazkia egiteko. Ze askotan ematen du, ez dutela medikuekin hitz egiten, edo lehen arretako, bereziki lehen arretako medikuekin hitz egiten bitu. Eskatu da Sagarduiren dimisioa, aurretik eskatu zen aurreko sailburuaren dimisioa, darponena ere zergatik. Adierazpen gratuitoak direlako, ez, benetan, azken urteetan desmantelamendu handia emoten ari darako, lehen arretan, espezialitatean, ez dugu aztu behar Basurto bezalako ospitale bat, bihotzeko mediku barik, espezialista barik utzi nahi dutela, eta egoera txarrera doa. Ayuso asko hitz egiten du, eta Mikelek ere aipatu du, eta askotan, nolabait, barre egiten dugu hori oso urrun balego bezala, baina ez, hori hemen daukagu, eta lehen arreta murrizteak esan gure dagoena da, gero ospitaletan presio handiagoa egongo dela. Eta jakin badakigu, urgentzietan, ez dituztela uda heltzen denez, ez dituztela mediku gehiago kontratatzen. Ez dauz medikuak, gezur, gainera orain uda heltzen denean, residente guztiak amentzen dituzte residentziak, eta orduan mediku poltsatxo bat dekogu hor. Eta urtero geltatzen da bardina. Ez da prebizio falta, da prebizioak dituztela, eta musin egiten dutela, eta benetan estimamente elementu bat dagoela honen atzean. Izan ere, prebizio falta puntu bateraino izan daiteke, baina egoerak jarraitzen duen bitartean, ez, arazoak mahai gainean jarraitzen duten bitartean, neurriak hartzeko aukera ere badago, eta momentuz ez dago horrelako aldaketarik ikusten ari. Bai, pasaden astean komendatzen genuen, ez? Badirudi,
bi estrategia egon daitezke nolabait osasun sailburuaren partetik hau guztia azaltzeko. Bat da, komentatu dugun nolabaiteko falazia diskurtsibo hori, kultura aldaketarena, eta beste izan daiteke argumentu teknokrata bat. Eta argumentu teknokrata hori lehen arretaren munduan bihurtzen da esatean familia medikoak ez daudela. Eta hori puntu batera arte egia izan daiteke, ez dut ukatuko zegia da, espezialitateen artean urriena dela edo gutxien kubritzen dena dela. Baina pasaren astean esan genuen bezala, lehen arreta ez da familia mediku bat. Lehen arreta da estrategia integral bat, profesionalen nolabaiteko uztarketa bat. Eta profesional asko egon daitezke Osakidetzan lan egiteko prest daudenak. Eta horiek dira administratiboak, dira beste espezialitate batzuetan dauden medikuak, badira enfermeroak edo erizainak, eta badira gizarte langileak edo gizartean egon daitezken bestelako profesional asko. Eta hor ere, murrizketak egon dira, eta ez dago kontratazio politika argi eta egonkor bat. Baina Osakidetzaren afera zaratago edo osasungintzaren afera zaratago uste dut ere foko altxatu behar dugula nolabait, ez? Gaude ziklo aldaketa batean, eta ikusten ari gara nola ongizate estatua oinarritu zen elementu guzti horiek suntsitzen ari diren. Batzuk suntsituta dagoeneko, baina beste batzuk ere suntsitze prozesuan dauden. Horran adibide garbia da enpleguarena, enplegua suntsituta dago. Lehen enplegu bat izatea, emakumeen kasu guztiak enduta zegia da lan erreproduktiboetan aritzen zela, baina enplegu bat izatea esan nahi zuen ongizate bat izatea. Orain dela urte batzutatik ona hori gezurra da, enplegu bat izan dezakezu eta pobre izan zaitezke, hori da ongizate estatuaren, ongizate sistemaren arrakalargi bat, baina beste arrakal asko daude, eta horietako bi uste dut momentu honetan krisian daudela alde batetik Osakidetzaren osasungintza publikoaren kasuistika guztia, baina beste alde batetik ere aberastasunaren manaketaren sistema guztia enpleguak kenduta, enplegua krisian zegoelako. Eta hor, batez ere aipatuko nituzke, zerga erreforma baten falta, eta hori behin eta berriro aipatzen ari da, beste estatu batzuetan, eta inkluso egiten ari da. Eta horrekin lotuta ere, diru sarrera bermatzeko errentaren eztabaida guztia, edo errenta gutxieneko errentaren eztabaida guztia hor ere, parlamentuan irekida nola baiteko eztabaida bat, baina ikusi beharko da ere, azken urteetako murrizketa guztiek nola bukatzen duten. Nik memoria pizkat egiten, eta orain dela gutxi izan ziren azkenengo hauteskundeak eta azkenengo debateak, eta bertan Elkarrekin Podemoseko hautagaiak galdetzen zion Urkulluri gai honen inguruan, Osakidetzaren inguruan eta Osakidetzaren finantzazioaren inguruan eskatzen, gure barne produktu gordinaren inbertsioa Europara mailakatzea. Eta Urkulluk errepikatu zuen gauza bakarra izan zen, dirua milioitan. Diru gordina. Agian behar duguna da gure ongizate sistema mantentzeko edo gure ongizate sistema berreskuratzeko edo gitzienez bizirauteko Europako beste herrialde batzuetara ekiparatu. Eta ez izan presupuesto bat gure BPG-aren oso baju dagoena. Eta ez dute nahi, zergatik, ongizate estatuaren desmantelamendu oso bat dagoela, eta kasu honetan Osakidetzari tokatu jako. Osakidetza egia da, dela la joia de la corona, osasungintza beti izan da Estatu Espainolean eta Euskal Autonomia Erkidegoan ere, nolabaiteko urrezko instituzioa, baina azken aldian ez da izan, azken hamarkadetan ez da izan. Hau, gogoratu behar dugu Azkunaren garaian ere, krisian Azkuna Osakidetzako edo osasungintzako sailburua zanean ere esaten zuen murrizketak egin behar zirela eta esan difamatu hori ezin du, no podemos pagarle las fajas a las señoras murrizketak egiteko ortopedian eta beste murrizketa batzuk egon dira eta orain datoz medikuen eta erizainen lanpostuekin. Eta hori ikusten da nola temporalitate maila super altua dagoen, nola erizain edo bereziki erizainentzat imposiblea da nahien bizitzak ordenatzea, ze dituzten kontraktuak benetan penagarriak dira, eta nola Osakidetzako erak jokatzen duen medikuen eta erizainen eta orokorrean teknikoen ere kontratu eta turnoekin, trampak egiteko, huekoak banatzeko, eta nola gero eta jende gehiago planteatzen duena ea bere etorkizuna Osakidetzan dagoena, ala ez. Eta hori, herri bezala, ez soilik ongizate estatuaren mantentzea ere, eta herri bezala oso ataka arriskutsu baten aurrean gaude.
Osakidetzarekin lotutakoak, herritarren beste kezka nagusienetakoa, prezioen gorakada, etengabeko prezioen gorakada, horien artean energiarena eta elektrizitatearena tarteko, azken iragarpena izan da, Pedro Sánchez Espainiako gobernuburuak egindakoa, argindarraren gaineko beza 10%tik 5%ra jaitziko duela, larun batean egingo dutela ezoizko ministroen kontseiluan, bertan neurri horri bide emango diotela, agian beste neurririk ere izan daitezkela, entzungo dugu Pedro Sánchezen iragarpen hori. Vamos a rebajar el IVA de la luz del 10% al 5%. Con eso vamos a proteger a las familias de nuestro país. Y me gustaría, señor Rufián, señorías de los distintos grupos parlamentarios, que en lugar de quejarse, en lugar de criticar, apoyen este Real Decreto en beneficio de las familias, de las empresas y de la industria de nuestro país. Familiak babestea horixe da Pedro Sánchezek esaten duena, iragarpen honekin egingo duela, iragarpen hau ezan dugu, 5% jasango duela bezak argindarrean, beherakada horrekin 4 edo 5 euro arteko beherapena izango lituzkete familiek euren fakturetan, 27 euro urte bukaera arte, eragin nabarmenik izango galdu honek? Orain dela, 17 egun artean, uste dut 16 egun direla zehazki, Alderdi Sozialistako bozeramaileak esaten zuen parlamentoan ez zuela neurri hau hartuko. Zer gertatu da azken bi asteetan? Andaluziako hauteskundeak. Hau neurri elektorala da. Haiek badakite eragina oso txikia izango dela. Segurenik ez dela egongo desberdintasun, 4-7 euroko desberdintasun hori ez dela egongo, zer gertatuko da, zera elektrikoek aprobetxatuko dute prezioak igotzeko barriz ere. Baina neurri elektoral eta guztiz kosmetikoa da. Europatik ere esan da, bezan murrizketak egitea ez duela inolako eraginik, egin zan ja, eta ez du izan. Gorakada honetan inolako eragin positiborik. Beraz, Pedro Sánchezek pasen egunean edo gaur atzo egin zeuena guztiz neurri elektorala da, ez da neurri erreal bat, ez du eraginik. Zuzenek esango gure fakturetan. Eneko Andairrek esaten zuen, elektoralismo hutsa dela, eta gainera Europak esaten duela, ez daukala inolako eraginik, baina ni goratzen naiz 2021, nola Espainiako gobernuak esaten zuen, Europako Komisioak ez ziola uzten, beza jeisten fakturari. Eta zuk esan duzun bezala, 21-etik 10%ra jetxi da, eta orain 5%ra jetxi da. Orain, ezabaitu dezakegu ea efektiboa den, eta efektiboa baina gehiago justua den. Ze, azkenean, beza jeisten bada, mundu guztiari jeisten zaio elektrizitatearen faktura. Eta Iberdrolaren eta beste enpresa batzuen etekinak ikusita, ikusi zakegu nola batzuk honekin aberasten diren, oiai ere jentsiko zaie fakturaren prezioa. Uste dut ekaitz perfektu baten erdian gaudela. Afera energetiko guztian eta energetiken kasuan alde batetik krisi energetiko daukagu, joera sistemikoa duena, hau ez da ez atzo ez orain dela urte bat hasi, hori alde batetik, beste alde batetik Ukrainiako gerraren aurrean aurkitzen gara, eta horrek batez ere Europa uzten du oso posizio delikatu batean. Naiz eta Espainiakor estatuak badauka nolabaiteko indargune bat, ze egia da dependentzia hori Errusiarekiko ez daukala, baina aldi berean badaukagu beste faktore koiuntural bat, eta da Argeliaren eta Sahararen kasu guztia, hau da, Espainiar estatuak indargunea behar zuen hori ahalgunea bilakatu duela, ze Errusiarekiko dependentzia hori Argeliarekin ere hautsi nahi du, eta berriro ere zaurgarritasun egoera batean kokatu da. Orduan, ikusi beharko dugu ere, neurri sistemiko hartzen diren hemendik aurrera, afera honi aurre egiteko, baino argi dago bezaren kasu guztia ez dela neurri estruktural bat edo behintzat estrukturalki gauzak aldatuko dituen neurri bat. Era berean, gasolinaren prezioari aurre egiteko 20 zentimoko bari horrek ikusi da ez duela eraginik izan, gasolinaren prezioak goraka jarraitzen duelako ez da, horrelako neurrien aurrean beraz mai gainean jartzen ari da, ez? Partxeak direla, zuek esaten duen izaten moduan. Claro, bigetu nola aldatu dana azken 2 hilabetetan edo hilabete erdian. Hasi ginen hitz egiten petrolaren inguruan eta gasolinaren inguruan, 20 zentimoak sartu ziren, hasi eran efektu mugatu bat izan zuen, gero ez du efekturik izan. Gero berezitasun iberikoaren inguruan ere asko eta asko hitz egin da, lortu zuten, eragina ez da egon.
Hori baino lehen, Mikelek aipatu zuen bezala beza jaitsi izan, ez da eraginik egon, orain ez da eraginik egon, eragin bakarra izan da, edo ez eragina, kasuistika bakarra edo testuinguru bakarra izan da, energetikoen eta elektriken irabaziek gora egin dutela. Beraz, beste neurri bat hartuko da, beste neurri bat aipatu bezala, ganera bezan eragina izango duena, hau da, ez dara bat ere progresiboa, eta ez dauka inolako zentzurik, zer danok dakigu zer egin behar dan, eta haiek badakite zer egin behar dan, prezioa mugatu nahi bada. Eta da, etekinean eta erabasetan eta energetikoen politiketan esku sartzea. Eta ez dutena interes politiko asko daudelako, interes empresarial asko daudelako, eta eragina izango duena, segurunik, gerra mediatiko baten aurrean egongo zirelako, ezin dugu ahaztu, ze boterea daukaten energetikoak. Hau da, gure gobernuak ez da kapasa geu gobernatzeko, edo gure interesen alde gobernatzeko eta energetikoen interesen alde gobernatzen du. Ez da zer berria, baina ez da bat ere zer berria alderdi sozialistarekin, baina gero ez eramatea sorpresak Andaluziakoa gertatzen denean Espainiako beste puntu batzuetan. Bai, gaur Enrique Julianak La Vanguardian idatzi du artikulu bat, eta asko gustatzen zaidan gaia da, beti 70. hamarkadako Moncloako itunak eta inflazioa, eta aipatzen du nola beti esan den inflazio altu batek gobernuak bota ditzakela boteretik, eta uste dut Espainiar estatuan hori gertatu daitekeela. Hau da, 70. hamarkada begiratzen badugu, eta ikusten badugu nola soluzionatu zen, edo nola konpondu zen 73ko petrolioen krisia eta inflazio guztia, ikusi dezakegu nola hor langile klaseak, Moncloako itunen bitartez, bere erosalmena jetxi zuen eta nolabaiteko sakrifizio bat egin zuen. Klaro, hori UCD-ko gobernu batekin gertatzen ari zen eta eskuineko gobernu batekin. Gaur egun, errezeta berdinak aplikatzen badira, PSOE-ren eta Unidas Podemosen gobernu batekin, hau da, guztia zentratzen bada langileen sakrifizio batean eta bere erosalmenaren gutxieste batean, ateak irekita dauzkagu, Enekok esan duen bezala, ultraeskuinari eta erantzun erreakzionario bati. Orduan, kontuz, hemendik eta 2-3 urtetako ziklo elektoralean gertatu daitezkeen gauza guztiekin, eta inkluso ezkerraren barruan egon daitezkeen disputa guztiekin edo alternatiba ezberdinekin horrelako egorei erantzuteko. Aipatu duzu, erroko neurria izango litzatekeela zerga bereziak jartzea, elektrikei eta petrolio enpresei, baina dirudi ez gauden testuinguruan amezkeria dela, baina beste neurri batzuk ere har ditzakete, ezta? Herritarren garestitze orokortu horri aurre egiteko, esaterako Alemanian duela gutxi ezarri duten erabakietako bat izan da, udan zehar, neurrengo hilabeteetan zehar, esaterako garraio publikoa merketzea, 9 eurotan izatea eta garraio publiko guztian sarbidea izatea. Horrelako neurriak hemen ere hartu daitezke? Nik, hor apunte bat, lehen aipatu dugu beste neurri batzuk hartu daitezkela, baina gainera elektriken merkatu guztiak bi nolabaiteko ezaugarri ditu. Alde batetik merkatu oligopolistiko bat dela, hau da, ez da merkatu bat, ez ditu merkatuaren erregelen arabera funtzionatzen. Eta beste alde batetik, eskaria normalean homogeneo izaten dela. Hau da, eske energia behar dugu bizirauteko orduan, nolabait hor distortzio batzuk daude, merkatuaren bitartez soluzionatu ezin direnak eta gobernuak eskua hartu behar du benetan prezioa jaisteko. Eta hor, egia da gobernuaren barruan egon direla eztabaida ezberdinak, Yolanda Díazek adibidez proposatzen zuen 300 euroko txeke hori familientzat, eta nire ustez ez da soluziorik hoberena, baina egia da beste norabide batean pausu bat izan daitekeela. Orduan, bai, bestelako neurriak hartu daitezke eta ikusi beharko da mendik aurrera ere ze neurri hartzen diren. Eta inkluso erabaki alda dirulaguntza horiek edo txeke horiek edo inkluso jeitzera horiek errentaren arabera emotea, ez izatea bezaren arabera. Eta modu progresibo batean planteatzea, subentzionatzea are gehiago bono sozial famatu horiekin elektrizitatearen prezioa, behartu elektrikak bestelako erabakiak eta eskaintzak emotera. Garraio publikoaren kasuan, gainera ez da soilik bono zuzenean daulotuta energetikoekin, baina baita ere trantzizio energetikoarekin eta nola planteatu ahal dugun trantzizio energetikoa hirien inguruan peajeak jartza baino eraginkorragoak izango direnak segurenik. Kontua da, kostu-benefizio joku batean ari galera. Eta kostu-benefizio joku horretan dago alde batetik
enpresa nagusien eta oligopolio energetikoaren interesak, gobernuaren interesa propioak eta eskumaren eta beren entramado guztiaren interesa propioak. Baina hor, ekuazio horretan, jendearen, orokorrean, herriaren interesak ez daude sartuta. Baina inondik inora ere. Eta arazoa izango da nola eskerrak artikulatuko duen diskurtso bat, bai alderdetatik, bai sindikatuetara, soldaten eta hitzarmen kolektiboetan eragintea, igual izan daiteke beste modu bat, argiaren igoera hau bada, soldaten igoera ere, inflazioaren parekoa izan beharko da, nola artikulatuko den erantzun hori guztia, gure interesak edo jendearen interesak ere ekuazio horretan sartzeko. Eta momentu honetan ikuste dut ez dagoela agenda bateratu bat, edo ez dagoela agenda bateratutako borondaterik. Eta hori litzateke niretzat interesgarrena. Ezin dugu ahaztu, eta honekin isiltzen az. Pedro Sánchezen erantzuna, Gabriel Rufiani erantzun bat dala. Gabriel Rufian dala de facto Alderdi Sozialistaren sozioa Madrileko parlamentuan. Eta ere nolako erantzuna ematen dion, eta zerako tonarekin ere logika elektoralista baten. Kontuz ibili behar da Alderdi Sozialista bere gobernua dau oso kolokan, alde guztietatik, eta pausuak eman beharko ditu, bai elektoralki, bai gobernu baitan dakon indarra harremanengatik. Eta horretarako neurri bereziak eta neurri ausartak beharrezkoak dira. Zerbait gehitzeko, Mikel? Lehen esan duzunaren arabera, ustut adibide nahiko ona dela ikusteko zen neurri hartu daitezken. Alemanian esan duzu garraio publikoa merketu dela, ez, nolabait? Baina, klaro, garraio publikoa da. Hau da, jabego publikoaren baitan funtzionatzen du orduan. Horregatik esan dut, lehen, 300 euroko laguntza hori ematea, agian norabide honean doa, baina ez da soluzioa zergatik. Zuk ez baduzu kontrolatzen sektore bat eta pribatu baldin bada, sektore pribatu horrek prezioak igo ditzakelako eta 300 euroko laguntza hori jan dezakelako eta tekinetan bilakatu dezakelako. Beti bukatzen dugu puntu berdina, baina kontrol publiko bat ez bada bermatzen, garraioan bermatzen den bezala, elektriketan ere, oso zaila izango da azkenean horrelako arazo bati aurre egitea. Beitu, ez dakit dan hipotesi edo profezia bat, baina 5-4 urte barru entratuko gara batean oligopolio energetikoaren adostasun ilegalak egon direla presio igoerarako. Eta jarriko zaien multa bat. Multa izango da, 15 milioi guretzat asko da. Baina imaginatu Iberdrola, Enagaz edo zen dira 15 milioi. Eta hori gertatuko da, hori gertatu da ja. Eta berriz gertatuko da. Eta inoiz ez dugu diru hori berreskuratuko, bankuen dirua ez genuen berreskuratu, eta egon gara hitz egiten garraio publikoan 9 euro ona da, nala ez, bai, ona da. Baina eske diruaren mordoa ez da hor, dau beste leku baten, eta hortik galtzen da. Ordubiak 10 gutxi pasata, beste gai bati helduko diogu, komentatuko dugu izan ere asteburura begira ez, efemeride bat, torturatuen biktimen nazioarteko eguna delako, eta horrekin lotutan gaurkoan izan dugu Nafarroako torturatuen sareko kidea den Jorge Txokarro, beraiek antolatu dute manifestazio bat, larunbaterako hain zuzen ere, eta bat egiten du ez, Nafarroako gobernuak egindako iragarpenarekin, azken asteetan egindakoa, azkenengo 40 urtetako tortura kasuak ikartuko dituztelako, eta hauxe da, esan diguna. Eruan esatu zen bide elkartetik, eta zakina hemendik aurrera honek lagunduko gaitxula oinarritzen dela etorkizun dela ikuntzeko, eta jakina aitortza erreparazio eta esatetatzeko barne bide horretan abiapuntu ezinbestekoa, ez? Orduan, elkartetik aipatu izan behar metxastea eruan ez zatu izan dugu berri, Daria ere asko egiteke dagoela laneako. Hau beste dute zabia puntxu gara eta konstientara da eta jendeen jakin badaki du bidea oso luzea dela, baina baita berri. Txordu garrantzitsua beraz larun batekoa, Iruñean egingo den manifestazio hori dagoeneko 200 atxikimendu baino gehiago izan dutena, eta beraz inflexio puntu bat ere izan daitekena. Bai, pasaren urtean Euskal Autonomia Erkidegoan egin zen horrelako informe bat, horrelako ikerketa bat tortura kasuen inguruan. Egia da Nafarroan ere eginda zegoela, baina batez ere, edo bakarrik 78. urtera arte, eta orain bidea ireki zaiola, hain zuzen Epakotxeberriaren taldearen bitartez eta Euskal Autonomia Erkidegoko informe egin zuen taldearen bitartez, 78tik ona egon diren tortura kasu guztiak aztertzeko.
Uste dut pausu oso ona dela aitortza bere horretan, edo behintzat ezagutza bermatzeko, baina horren atzetik bestelako pausu batzuk etorri beharko dira, bai justiziarena, ez errepikatzeko bermea eta bar, beti hitz egiten duguna. Eta hor, zailtasun gehiago ikusten ditut, edo mesfidantza gehiago ikusten ditut gobernuen aldetik, ze Euskal Autonomia Erkidegoan ikusi genuen, aitortza ekimen ugari egin zirela, edo batzuk egin zirela, baina gero pausu efektiboak gutxi eman direla bai polizia ereduan, azken finean dela hori bermatzeko biderik hoberena, baita ere justiziaren arloan. Orduan ikusi beharko dugu ere Nafarroan horrek ze bilakara izaten duen. Bai, makrotik, kasu honetan Eusko Jaurlaritzak egindako lehenengo informetik hasita, eredugarria da, eta eredugarria da ere Nafarroan egiten ari den torturatuek beraiek egin duten mugimendu osoa eta aldarrikapenerako edo haien egoeraren onarpenerako mobilizazioa eta lan izkutua, zin publikoa, nik uste dut oso importante izan dela gizarte bezala gure iragana, baina baita ere gure oraina ulertzeko. Interesgarria eta garrantzitsua ere gobernuen parte hartzea guzti horretan nola ez, aitortza hori beharrezkoa darako eta beharrezkoa da instituzio publiko batek egitea, ojala noizbait egitea Espainiako gobernuak ere nola ez ardura handia izan duelako horretan. Baina pizkat triste edo etzigarria iruditzen zait, eta Mikelek aipatu du, gero pausu efektiboen eza. Are gehiago, atzera pausuak ere egon direla esango nuke. Eta puntu honetan gogoratu nahi dut, Eusko Legebiltzarrean, torturaren inguruan hitz egiten, orain dela urte batzuk, edo urte bat ez dut gogoratzen zehazki, torturaren inguruan hitz egiterakoan, eta ertzaintza eta poliziaren inguruan hitz egiterakoan, informean agertzen dira zenbat pertsona torturakotak izan diren gitzienez, ertzaintzagatik. Eta gobernuaren, informe hori sinatzen duen gobernuaren erantzuna, Inigo Urkulluren ahotik izan zen, ez daude kondenarik. Orduan alde batetik onartzen da ez daudela kondena, onartzen da torturak egon direla, baina beste aldetik balorean jartzen da ez direla egon kondenarik. Bi faktoreen suma da impunitatearen aldarrikapena. Guztiz. Eta hori tristea da. Bai, Eusko Jaurlaritza ez da epaile eta ezin da izan. Epaile eta ezin ditu igual neurriak disiplinarioak hartu informe horren hildotik, baina nolabait onarpena egiten bada, onarpena izatea ere autokritikoa. Eta benetako onarpen bat izatea. Eta gero nola ez, hurrengo pausuak emotea eta da polizia ereduaren inguruan. Oraindik ere, neurri denigranteak hartzen dira daude idatzita protokoloan, hau da, edozein arrazoiengatik atxilotua baldin bazara komisarialdegi batean, inkluso municipalean bilustuta pasatu alduzu gaba, eta neurri efektiboak hartu behar dira honi begira. Hemen utziko dugu gaurko solasaldia, beste egun baterako utziko dugu polizia ereduaren eztabaida solasaldi, beste solasaldi baterako. Eskerrik asko Mikel Alvarez eta Eneko Ander Romero gurekin izateagatik, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suarez lankidaren eskutik. Ondo izan.